revista Ezkaba de la Arrotxapea es un colectivo popular, es la asociación Zumadia y lleva funcionando desde el año 1992, sacando a la calle, editando una revista que se llama Ezkaba, como nuestro monte, el que está a nuestras espaldas, el que nos sustenta. Y desde entonces, desde el 92, pues llevamos tirando revistas a los buzones, echando revistas a los buzones todos los meses. Son ya 21 años desde entonces y siempre desde un carácter popular, altruista, gratuito, participativo y vecinal. Es una revista del barrio, para el barrio y desde el barrio. Entonces el lunes empezamos a las 19 horas aquí en La Carbonilla una charla para jóvenes que conocen las drogas. El ponente será el colectivo EGOA. Al final habrá un lunch. El martes 16 de abril a las 19:30 horas en la Peña de la Arrotxapea, charla sobre los desahucios. Ponente la plataforma de afectados hipotecados de Ansoain. También habrá un lunch al final. El miércoles a las 20 horas en el Rotaberri Elkartea, charla el futuro del rock en Euskal Herria, en Euskara. Ponente indica Xavier, Iker, Atticus Fin, Peyo de Vendetta, Ilsi y Julen. Al final también habrá un lunch. Ya entramos en el jueves habrá el Jotekata en Euskara. Bueno, aliatu egin zaigu ja Ezkaba Bizkaiaren bigarren aste kulturala. Esan beharra dago lehenengo aste kulturala ospatu egin genuela iaz, gure 20. urte betetze horrekin. Eta pentsatu genuen, holako hutsunea bazegoela auzoan. Hau da, kultura ikuspuntu batetik hainbat gai lantzea eta beti ere irizpide kritiko batetik eta animatu gara auzoarekin batera aste potente hau antolatzeko. Ez izango ditugu hitzaldiak, inguruak, luntxak, rockaren inguruko azterketa sakona denboran, izango ditugu ardo daztaketa eta poteoa, eta izango dugu sake eta egun nagusia larun batean izango da. Goizetik, umei zuzendutako ekimenekin eta gero herri bazkaria, antzezlanak eta kontzertua. Agian azpimarratuko dut orain euskaraz egingo ditugun gauzak. Ongi dakizuenez, Ezkaba gure aldizkaria bada mendia, bada auzoa, bada konpromisoa, bada emakumea, gazteak eta bada ere nola ez euskara. Eta euskara beti ere esan beharra dago baduela gure artean nahi genuke, baina espazio gutxi dago eta hori oso nabaria da gure orrialdeen artean ere bai ez. Eta zorra okitatzeko antolatu ditugu bi ekimen espreski eta kualitatiboki agian azpimarratu beharra ardo daztaketa poteoa izango da Nafarroan lehenengo aldiz egiten dena, ez? Eta Nafarroa eta Euskal Herrian egiten den lehenengo katapoteo. Eta asteazkenean izango dugu mahai inguru bat, Euskal Rockaren inguruan, eta hemendik gonbidapen berezia gazteei, ikusteko gaurko estiloak eta asko badutela zer ikusirik gure iraganarekin, eta hor ikusiko dugu gure etorkizunarekin ere bai. Parte hartuko dute moderatzaile gisa Enrique Alonso, auzokide, entzun aldizkariko Xavier, Abeas Corpus eta Atticus Fin Iker, Vendetako Peyo, Eneixa Itzi eta Tinkoko Julen. Eta gero ere luntza izango dugu. Hau ere bada elemento berria aste kultural honetan
berdin asteleneko hitzaldia gaztei zuzenduak drogaren inguruan ikusten dugulako azkenean horako formatoa badirela oso serioak eta rigidoak eta jendea askatzen da gero orduntza horretan, hitz egiteko patxada handiz. Eta orduan, hemendik soilik animatu, jende guztia parte hartzera eta eskerrak eman behar dizkiegu, gurekin bat egin duten auzokide, taberna, denda eta osoko zati hori.